is for the boys with the booming system. Top down AC with the coolest system. When he come up in the club, he be blazing up. Got stacks on deck like he's saving up. And he Con leche y Plaza Mayor. Yes, please. He might sell coke, he always in the air, but he never fly couch. He a motherfucking drip, seller of the strip. When he make a drip, kiss him on a lip. That's the kind of dude I was looking for. And yes, you'll get slapped if you're looking hoe. I said, excuse me, you're a hell of a guy. I mean, my, you're like pelican fly. I mean, you're so shy, and I'm loving your tie. You're like slicker than the guy with the thing on his eye. Oh, yes I did. Somebody please tell him who the F I is. I am Nicki Minaj, I mack them dudes up. Back coops up and chuck the dudes up. Ze? Zein da zure lana musikal hontan? Zoriontasunekin. Boys in the polos, entrepreneur niggas in the mogos. He can roll with the crew, he can so loud. But I think I like him better when he down loud. And I think I like him better with the fitted cap on. He ain't even gotta try to put the Mac on. He just gotta give me that look. When he give me that look, then the pennies coming off. Excuse me, you're a hell of a guy. You know I really got a thing for American guys. I mean, sorry. Enara ze mozturu ikizatzu gaurko dantzien? Earra. Motibantie. Polite. Zaie. Guapa. Positibismoe. Adjetibotan amarrata gozen. I can tell that you're in touch with your feminine side. Yes I did. Somebody please tell him who the F I is. I am Nicki Minaj, I mack them dudes up. Back coops up and chuck the dudes up. Dantzatako saioen gela ondun, sartu ingogea ez daki uzea rapako deun, igual daude saiatzen, igual daude jaten, igual daude espilue behira. Auskalo. Ere gabe. Let's go! Bueno, bai, gaur lani nahi nire. Topean. Gaur, behingoz, lani nahi nire. Ni jadu, ez dut jen? Huahui, huahui, huaha, hurandu. Maite nabazu, jendu lekezu. Nabazu, obsisue. Bueno, hau Ariane zue, koreografetako bat, mas guapa imposible, eta guain bakadera batzuk ingo eskigu, bale? Ariane ze nolako prozesu izen da dantzak asmatzeko hori. Hasiera nahiko lasai hartu genuen egixe zen, lasai egi. Da pixkanaka hasi ginen pentsatzen, hori, zapatutan bakarrik asmauten nahiko izango zala, baina bukaera aldea kontura ginen etzala nahiko zapatutakue, eta azte barrun egeratzen hasi ginen, eta albaldin genuen intentatzen genuen zapatureko azte barruku dana hori asmaute hoti eta hori dana, eta ez da inerreza izen, baina guztatu itezaku, orduan, taldindare oso guztua gaude, eta eskertzea betire zea hona ukitzia, giro hona ukitzia. Bueno, Ariane, eta badakiu ez dela erreseatanak batea
dantza eguelak ikiztie, dantza batzu zaile die, ez dakit jo danok disponibilidade eguelak ensaiota tortzeko orduan. Eta orduan, nola ike uste dantza danak hain ondo ikisteko? Hasieran hori, esan dutan bezala zapatutan erakuste egin zen, baina ikusike gauzek okerrea juntzila o ez guzela aurrea eta hori, eta zezenak harrapaingo gintula, hasi ginen bideoek grabatzen asmatze ginu zenanak eta grupoa bialtzen, azte barrun asmatze genunana, hartara zapatureko behintzet pixke barnera gu ekartzeko bestik. Eta orduan, ekartze zituen más o menos ikisite, gero gu detailik esan da bale izatezen. Orduan, youtuber bihurtu beren whatsapper bihurtu zineten, ez? Whatsapper. Ia ise gaina hartu izugu, Iban. Zu baino koreografa gehiago badaude ezta? Bai, beste bi. Hain izedatu. Oso ondota zen musu moldatzi zabeekin, o zer, a ber, mojate. Egixe, Mojate. Mojate. Egixe esan oso ondo moldatzega. Dantzak asmatzako orduan hainbeste ordu zartut eta hori ez da erreza ondo konpontzi ez. Azkenin beti oteia zarrik da. Egixe esan konfiantza asko hartu dut ondo. Bakarrik hori, betire egoteiela diskubixo batzuk, dantzan kontun, agobia itegalako lokezea, baina pasatzei 5 minutu da, ja, askirote gaudea ziko. Hori da, benetako laguntasne. I need a drummer boy, I bet a drummer boy. Pick up your stick, hit me with your best. I need a drummer boy, need my little drummer. Pick up your stick, hit me with your best. I need a fella who with his hands take a step into my love. I'll show you how to romance. Aldizetan zier, hemen, jentie lurrien etzatea. Zertan aizea? Arnasketak etxen nahi naiz. Arnasketak etxen nahi da. Bueno, en fin. Beste batzuk kakaie, bitxertzin. Kakainena, bintxe. Away and away, ba-da-ba. I can hear it, I wanna hear it. Louder, louder, louder. I need a drummer boy, I bet a drummer boy. Pick up your stick, hit me with your best. I need a drummer boy, need my little drummer. Pick up your stick, hit me with your best. I like you strong, simple and dumb. They wanna bang my drum, but it can't be done. They like the way I shake my tambourine. I got a boom and a bing, baby, you never seen it. Turn me on, baby, I'm the boss. Mean what I say and say what I mean. I can feel it, I wanna feel it. Harder, harder, harder. I need a drummer boy, I bet a drummer boy. Pick up your stick, hit me with your best. Zein da hori, xain egin, horra izan xain. Horra izan xain. Nik biharrena. Nik ere biharrena. Zuko bai. Zaine. Bai. Naztu itzina. Bai. Ere kopiago, Ez, konfundiu nahiz. Benetan? Nire ustez ez. Baina por factores. Lehena izan zalako, da horrez autu ginen da oingo familixe, hansi sortu zalako, basikamente. Ez que behar ez que... Bai, totalmente, hau te punto maite. Itezu zeba. Nire ustez, ni hemen egotu sentitzen naizelako. Raizan xainen baino, basikamente. Nire urati pixketeko egiten da. Baina hemen egotu sentitzen naiz, porque iruditzat kantuko bio dila. Eta, nire geixen hori gustatzat, ezike. Neretzat bai. Zeba. Lehena zalako eta gogo gehiago genuken zanet. Lehenengo musikala za jende asko nata. Hori, gogo jokin hartu gen. Nik ez gogo gexo, baina azira nola, kriston nervioso nagoen da, nervioso horiek bazkin gexo disfrutarazi induen esperientziak orduan. Naiz da bisek kristonak izan, netzat lehena. Hau, obio, kompletu irutzat, kantun da dantzan aldetik egin aukera gexo dago. Orduan, aukeri ere gexo aukideu guztoko kantuketa elegitzeko. Eta gioiei dago gizonez, ez da hit, askoz ez graziozu irutzat ez da hit. Iruditzat, kantu da gexo gustatzen eskitela. Eta jendikin leheno baino relaixo bio dauketela, ez da, dantzakin nola guztua.
Nik uste biharren haien geixo disfruta dutela. Nik bai. Eta... Ez bakarrik idazteako, bate... Lanine bai, eta nik uste musikala horren inguruan da, disfrutatzi, orduan bak, disfrutago biharrena. Errezu izen da biharrengo hauekia. Laneak orduan da idazteako. Ni dantzatan bintzet askoz guztago naholako, ez dakit nire... Zea? Bale, eta... Bale, berriz aziko ga, bale. Dantzatan askoz guztago naholako, eta giro aldetiken dare, askoz hobeto, orduan nik Shainagen aukera dut, iritzaterako lehena ondo ehontzan, zarra izan Shain, baino oin bainanak izan duen bezala geixo batu geha eta orduan giro eta hori dana obio da. Eta dantzaketare kantuk modernu hodi orduan. Nik uste Shainegen ninja konfiantza geixo gokenula da, miente hobi ondala eta orduan laneako orduan hobeto antolago edo. Nero ustez bai. Shainegen errazan. Azkenin geixo preparado Shainegen demora geixokin da. Bestire errazan, baina aziran zartu ginen ez ginen ezautzen da, en plan, inmutote bezala, lotzaute bezala, da azkenin oin nola esperientzi geixota duko, nero ustez hobeto erten du, eta hobeto ematega bat. Nik hobeto pasatzen. Nahi dantzatzik geixo gustatzen, dantza geixo denez, geixo gustatzen. Nahi aktuatzi geixo, baina nola hemen geixo aktuatzen. Zea, beste musikalin baino papel geixo. Oilot. Iban! Ezke... Zuk zen? Nirra izan Shain. Ez dakit, lehen azalako da danak nire ustez iluixo askoz gexokin gaunden. Horire bai, baino... Dantza gexo delako. Bai. Ero ez bai? Eta bate jendin konfiantzie, bai. En plan, maz pinagea orduan giro ere arro da. Kamara behiritzi berala. Nun ensaiatzu hobeto, Bastartxon o Elkargunen? Bastartxon, asko zobet. Ni bixetan, bellu. Ni Bastartxon. Joder, Bastartxon. Ez kopia bai da. Beti guren zaitu. Bastartxon. Ez que Elkargunean tokiare krustura ondixe krusturantza da... no. Hotza beste. Bastartxon aldikin. Non ez egotz Elkargunea? Hemen bai, hemen beru ite guatzut. Bastartxon. Nik bai. Hau txikillo da eta familien gaude. Goxo, garki. Bastartxo. Danak eman den arrazoi gulatik, eta hoiak gure gerli bezala da, are oso... Ez que gaina Elkargunin bati ordutei bat genduken, da ordutei hortatiken ezin genuen erten da. Oina adibidez hemen alde hortatiken flexibilidad. Beste talde bate batea ensaiatzen, baina nahi duen etorrela ikeo bestela. Ez dakit, gela, no se, askoz goxuo da. Ez dakit, nik komodio ikusten naiz hemen. Ja, ispilu git, Elkargunin bai, baino... Guztet ja hemen txotxu gala da hemen hobeto. Gaina Elkargunin entreke zala bat eta besti da gero jendi pasatze zala eta hotza jezula eta zea. Nik guztet hemen txotxu harti gaudela eta... Zein da txintxuo? Xabi o Kari? No. Ez, bixek. Ez que ez da txintxuo. A ber, ez da txintxuo. Zeba? Ni lehen motibeakin atzerkixen daula ibilitzen eta gixo ematen naiz. Baina karire txintxu da, baina. Ez da zakau, A ber, ez da txintxu dara. Baina... Nire ustez... Xabi... Ni bixek jarriko dut nola, eta bain bakoitzen. Nire ustez bixek. Ez dakit. Pelotegu mategu baino, ez dakit. Nik, ez dakit, bixekin ondo ematen naiz eta enuke bat aukerauko ze bixek iritzak lepo aportatze dela eta kriston apoio mateo dela bixek, ez dakit. Kari. Nik Xabi izango non. Nire ustez puntualo da langileo da, ni baino. Ja, hori eixe da. Ez da gezurrik esango, puntualo naiz. Niretzat puntualia gauze bat, basikue. Bueno, a ver, oin justifikau. Bixek ezin da. Bat elegiu, berda? Anda! Bueno, baina bakoitze bat elegiu, no? Zuk Kari elegiu du? Ez, oza bixok. No. Ni Kari. Elena Kari elegiu du, eralan. Elegiu du? Kari bixok. Pelotu pixketzen hori, Xabi. Bixek, bronkio tabertanin babota jebe, gauza bat ondo horazate be, da azkenin, ez dakit. Bexen zuzendailana ondo mate be, din bezala, orduan. Ez dago bato beste, porque bixe dine honak. Ere ustez, Kari txintxo, Xabi txintxoa ze beste musikaline beharekin, ez da, huel denbora gexo pasaetelako beharekin. A ber, pasatzean Kari gutxi azarretzera baino azarretzanin bildur matela. Xabi beti gai da biharreka orduan. Ja, pisket. Xabi da egunero zapaturo ritmo iguelin bezala. Hori da, Kari tartin behin ba.
Kaixo, June. Kaixo. Azteko nahi du ikustie gure seta, bai, ze ondo preparau diguben gure atretzako kidiek. Ze, bueno, gu espezialak, gea. Bai, hasi galderak. Baten, ze pentsauzen duten musikal ondan anaiarrega zinetela jakintzen duten. Bueno, hitz baten, ni eta Juna anaiarrebak izango gainera. Hitz baten. Ne pentsain berdegu. Bale, nik urduritasuna. Ze, a ber, ni oin arte, bueno, nezen antzerkisetan, antzerki musikala bat, baina enun nahi inoize papel bat, en plan, pertsona normal bat bezala. Ente ditzen? Nik posa. Ze banekin ondo moldauko ginela. Hori nik bai, Hori nik bai. Lan eharreko dugu. Nola definuiko zenuten musikala? Hitz baten, familia. Familia. Hortxe. Bueno, baina, explika familia zeba. Familie, kiston giruak elako eta hona hartin, laguntasune, danak elkarrien kiston ondo moldatzea alako. Ezke familia bat. Ba, nik azkeneko horri lotute, nik musikala definiko nun elkartasune hitzekin, ez? Ze azken finin, bakoitzek jartzeu musikalin bere granito de arena, erderazizatan bezala, eta azkenin bakoitzek jartzeun bere laguntzikin, kiston proiektu polit bat indau. Zeinek ikeu diar geixo? Xabik berez, automatizauta dauket diarrikien ere ustez. Xabina normalo da, Xabina ez perdezu. Karina da... Inberdan nik jau diartari. Bai, eta danok isil geratzen gara zuzen. Nik adiez antzemate askotan bronketa botatzen juen nina izan, bizke biso gehazken bronka botatzen juen, Baina bakarrik egin nola diar gexo jetan, hau zendu edoketan gexo matela. Bueno, segingo duk. Xotxeu, baina bere gautzaia hola da, ez dakit. Diar gixotxeu, baina igual guke motibo kematizko. A ber, batxe, baina karik gutxotan, oio tenere Xabik itzen buiak aiteu. Bai. Xabik están poniendo fino. Karik pasatzen da arzarratzeanin motibukin itxeula, orduan diarretxonin danak isiltzea. Baldo egunen bat ez duna diarreken, o momentu bat ez bajun itzek eguna. Zeinako pazientzi jesena, koreografatatik. Azulada. Azul. Ez que hori puskete bezala da, oza, ez dakit. Ez dakit zeba duken pazientzi loxo, baina gara duken. Zulek, dudei gabe. Ez que, ez dakit, pazientzik keixo bapea dukelako. Baina... A ber, berez irurek. Irurek hori da. Gurekin pazientzixe, bueno, hori da. Baina, azule duke hola. Igual, hori da, eta Ariane da inize ba, keixo hola. Ez dakit nola esplikau. Eta diarretik aguantatzako gaina, bai. Aguantatzeu. Bai. Con pazientzia. Gura zu kondointzen nola xe. Bestik egon doin dira bera, a ver, no? Bestik bailan zai, hainik ari. Musikalanen aurretik ezautzen zineten. Betxu, nik ez dago izut. A ber, nik June ez dago izut, eta hau inoz ez dut ezan. Raizan xe musikala ikus datorren nintzenin. Bentzan zenun, igual, en plan, 50 urte zazkitxozula. Eta ez da bromie, Benetan nahi altzea. Te lo juro, por mi vida, pentsatzen nun, en plan, ama bat hola zinela. Eta benetan, ez da gezurre, Pentsatzen nun, ama bat, hau, eta gero, ez dakit aurreago, zimeik erten zuen, eta bai, June, eta izan, baina, ze June, musikaleko June, eta bai da, zure Instagrama zartu nintzen. Eta ikusi nun, dira jo bat gaztio zikela, ixe hori ditzen atzeak. Ega, ber, zue emakumezko beste nase baten gainen ikuste dute, eta pentsatu, ez honek 16 urte, 16. Emezazpi urte ez dauzke. Ez, bai, mani pentsatu hori zauzkela 30 gutxinez. Baina huel gazte kontzerbatzea, Bani bai, nik iban ezotzen nun, YouTubetik endaola, eta Europistase bai, eta ezotzen nula. Netzatetan atxe bat, netzat gazte bazan. Izte politxe. Ikusle bezala, Anderren taldie, Junena. Dudeipe, Anderren taldie. Ni Junena, bromida. Dudeipe. Dudeipe Junena. Ni Anderren. Nire bai. Askoz, en plan, rollo obvio da. Hori da, zer iso di, en plan, eta dantzakora, pum, da. Gu dantzakora, happy, da, hori da, hobeto matekea. Ez gu ez geha hola. Geiztuk. Hori da, eta ondo pasatze du beti, da, dana hola, bien, juhu, love, hola. Ez da, obvio behalako danok da. Kaina gexo bat besti baino kaina gexo bat ulako. Dudeipe Anderren taldie ze, Anderren taldin inkulkatzeie bizitzen berdin balorik. Ni Dudeipe Anderren taldie, porque ikustea, ez dakit, dauen amaz serio, gurie, hola, ez dakit, alegre, hori da patito feon, Antonella, baina hor las divinas de arroz. Porque gu pixke bagea bruja hoxe. Zure da, Askoz
Arro, irutzat taldie. Gaina, ni nago eta orduan obio da. A ber, zaude, ikusle bezala. Ba, ikustu hor, daola, zea bat, beste abeslari berri bat, kontserbatuziotik etorrian eta da, Arra taldie. Jo, bane justo kontrako irutzizat, ze irutzizat junen taldeko oso jende gaiztuk dela. Ta dana guzapustatik eo zerritxe bela. Ta orduan irutzizat ejemplu izango zalatze egitzeko guk nola evoluzionatze deun, eta nola irabaztetxon gauzek eta trampaikin be. Transmititzen... Ni beti gaiztu nahi zinez. Rollo... Transmititzen rollo hona eta adibidez Anderren taldeku doke, baino... Baina ez dakit, nik dudatana. Nik idazteko orduan da, politxo jezat Anderrena idaztien, ez da Junen ez aldetxik eta gixurtatzea. Nik Junena errezo Errezo bai, baina gustau. Baina publikazioa ni beti gaiztu. Musikalen zein idaztetako gehi, June o Ibari? Galdera hau zertako, June o Anderri. Ander, bai. Eta galdera hau zertako jauzte. Badaki uste horren erantzunek. Hori zuk esplikau June. Nik ez dakit. Ez da ni azken fin oso mutil txintxu eta jatorra naiz. Anderri, musikaleko Ander, dala Iban. Azkeu bi estena bilo batean. Eta izetei estena horiek, Iban, gugean. Ondoin berdeu. Ezkean astu ber. Ja ezatekin bakarrik ez daula astu ber. Ibanik idoi aztezako, telefonue, kamarinotan lahatzeu. Nek ioi etzatazten. Nik nahi eiket, gure improvisatzeko zen hori garatzeko. Ze askotan gu jasotzegan momentuatiken, ez dut garatzen, ez da, improvisatzeko zen hori, eta iruditzat eta din aurra guzen inin, improvisatzeko, batzun barrundako ezun garapen hori ere, garagun behar bada. Iban. Eta orduan nire helburu musikal honetan zan, improvisatzeko garapen hori garatzea. Oso filosofo eta oso politia geratzeizu, baina hori ez da hola. Behan nahi ondo iti baina etzeko ertetzen. Eta ero junekin bertu mirariek, nola arten berdeu hemen diken. Bai, eskuta. Momento de tensión de... Hostia, June! Hau da, hau galtzaile usaina. Abai, nola ez ba? Ara, June! Ez daukat tontakeretarako demorarik. Gaur goizean, entxeko galara zartu nahi zenan, dena hankaz gora aurkitu dut. Eta, zer nahi duzunik egitea? Ez da nire errua, zu desordenatu bat izatea. June, enaiz inozoa. Bertan, papertxo bat zegoen zure taldekoak izan direla jartzen zuela esanez. Agian, beste norbaitek idatzi du bat motxarrez. June, ez idazala zua dara jo. Ez? Zuzala, inozo bat. Ai, ene bada. June, normala iruditzen zaizu egin duzuna. Nola ez zaizu irudituko. Zure erantzukizuna ere bada. Eta neurriak hartu barko zenituzke. Aizu. Nor zarela uste duzu nire ikasleak nola ezi esateko. Zure anaia! Madarikatua bio jaio ginen eguna. Ez alzu baiten. Oso gazki. Ene bada. Telefonoa. Kaixo, Ander, Eduardo naiz, emeritzen aita. Bai esan, Eduardo. Begira, Ander. Bai, hasi ginen, ni laugarrengo DH nahan da zu lehenengo batxierren zeunden. Akordaiten ez junitzen egune, zuri izatea, batxierreko taberna, proiektua presentatu izan antxe taberna. Tani gaina zain xor. Baina akordaiten ez, betire zitea, kontratu firmauzun, ez dakit nik akordaiten ez, antxe zain izula. Laugarrengo DH, lehenengo batxierra, biharrena, lehenengo karreri, lau urte. Hau laugarrengo urti izangoa. Niko egaldetzen? Nik kari izan izan, ze karik eta nik, karinko harrik eta gureko harrik bate auki genuen lokal bat garai baten. Txorikaka zaben zena. Han ja banak isen gli segitzezula, eta nik ez segi genuen. Gli segie musikala. Eta hortan oinarritzen egin bizket. Eta banak isen batia idazte gustatzen. Ez dakit zeba, baina banak isen idazte gustatzen ditzula. Bai. Eta orduan behar jarratik esan izan. Nik ez nun petzatzen hau izingo zanik. Petzatzen izingo zara, ez da giz, proiektua, sin maz. Nik uste momentun bai izan nula, bai, azaltzatan nik gustatzen zaten lako baina
ez nuen behin pentsauko hau izango zanik. Osa, bastartxo neongo ginenik, nize pentsatzen nuen bada. Errexen partetiken, bai udaletxetiken, bai beste erakundetatiken ere, laguntza ondixe euki deula. Xepa! A ber, eskarrak amen berri. Horren gorteko parti. Eta bate, Daviden partetiken kantu egiten lagundu zigulare, hor kriston lan aukizun. Eskarrak amen hortzezko bat. Eta jende asko ondala lagundu diguna. Jende asko. Joxan. Kandido ontzakula gazen baitzen. Udaletxeko langilike bai. Nire atxe horren dara baten gauzen montatzen. Kardelake. Familisek dan, danon familisek handi betire hor. Zertako presta ondala.